Nieke plenokin. Hasi ingo naiz. Gai-zerrendako lehenengo puntue da ekainaren 26ko bi akten onarpena. Konforme zaete? Bai. Baho batez, onartuta gehatzen dira. Alkatearen jakinarazpenik? Ez. Hirugarrena, dekretu baten berri ematea da, alkateordeak aldatuz, 2023ko uztailaren 12an emandako dekretuaren berri ematea. Egiten den aldaketa da bigarren alkateorden da, eta Aitor Narbaizaren ordez, bigarren alkateorde izendatu da Markel Azkargorta. Da besterik gabe zuek jakitun izateko. Laugarrena, Suradesako udal ordezkari bat aldatzeko proposamena, 26ko plenoan erabaki izan Suradesarako Gorka Artola eta Aitor Narbaiza izendatzea, eta proposatzen da Aitor Narbaizaren ordez Markel Azkargorta izendatzea. Onartzaren aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da. 10 aldeko botokin eta 6 abstentziokin. Bosgarrena, mankomunitateko gobernu juntarako udalaren ordezkariak izendatzeko proposamena. Hauek izendatu gabe geratu ziren aurreko bileran, eta proposamena honakoa da. Gorka Artola Alberdi ordezkari titularra eta Jesus Mari Telleria bere ordezko. Markel Azkargorta Aziz ordezkari titularra eta Aitor Narbaiza Mazorrain bere ordezko. Eta Ainhoa Lete Zabaleta ordezkari titularra eta Maite Eusabiaga Uranga bere ordezko. Proposamen horren aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak, onartuta geratzen da baita 10 aldeko botokin eta 6 abstentziokin. 6. Zinegotzi batei dedikazioa aitortzeko proposamena. Hitz hartu behartzen da, ez? Bai, lagoeto. Bai, proposamen hau esplikatzea aldera dator aurreko legegintzalditik zela planteatzen zen lan antolaketa berri bat, eta zean udaletxeko sailak 3 multzotan antolatzea. Lan antolaketa honek eduki dau valorazio oso positiboa, bai teknikoa, bai politikoa, eta horregatik planteatzen da hurrengo lagurtietan ere berdin jarraitzea. Baina eraginkortasunari begira, pauso bat gehiago ematea suposatzen zeban honek, eta zan 3 multzo horietako bakoitzak koordinatzaile bat eukitzia. Eta hori zan hurrengo lagurtetarako planteamendua. Koordinatzaileak eta gainera dedikazio nahikorekin. Koordinatzaile horietako 2 aurkeztu zian aurreko plenuan, eta orduan aurkezten da oinguan 3. Da barne antolaketari begira egiten den inbertsio bat, baina pentsatzen dugu eragin oso positibo eukiko da bela, herritarrei begira, herritarren beharrak hobeto erantzuteko, egite jakoen arreta eta eskaintze jakoen zerbitzuei begira. Hori esan da, proposamena da, euneko dedikazioa karguari aitortzea, Markel Azkargorta Azizi, bere urteko soldata gordina izango litzeke 42.596,76 euro, dedikazio hori aitortuko litzaioke uztailaren 18tik, eta soldata hori izango da 2023 urterako, eta hurrengo urteetan udal langileen soldata duten eguneraketa bera izango du. Onartutako beste liberazioekin bezala. Onartzaren aldeko botoak, kontrakoak, onartuta gehatzen da 10 aldeko botokin eta 6 aurkakokin. Bai, nahi ginuan gure ezetzaren azalpena emutea. Azkenian
gurekin ez duzue kontaktu antolaketa berri hau berri izan dugu, ez? Zure berri izan dugu, baina, bueno, zuen argudioak eta, bueno, oinentzun dugu batzu, baina, bueno, lanketarik ez dugu egin. Zue pentsatu zue hori dela egokixena antolaketarako. Guk gure zalantza dauzkagu, hori hola dan, baina bai arduratzen zaigula da honek suposatzen daen gainkostoa. Eta azkenean, orain arte, 3 liberatu eta eren bat gonzarete, udal gobernuan, eta orain planteatzen dozuena da, bat gehiago, hau da, 4 liberatu eta eren bat. Guri lehen esan duten bezala pentsatzen jaku gehiegi, uste dugu, eta baita ere, nahi ginoan azpimarratzea, honek suposatzen diola udalari, edo herritarroi, 78.728 euroko, 78.728 euroko gainkosto bat. Orduan, bueno, esaten duzue 3 koordinatzaile behar direla, 3 batzorde daudelako, bueno, alkatea hor dago, alkatean figura, ez dakit duen sartzen dan, eta gero, pentsagoaz 3 koordinatzaile daudela, 3 batzorde horietan, bueno, beste eren bat ere, liberatzen da, eta suposatzen da, batzorde horren koordinatzaileak bete beharko lukela ere eren horren lana, gu bentzetala ikusten dugu, orduan horregatik gure ezetza. Bueno, ulertzen duzuen argudioa, baina aitzatu oso moduan udal gobernuaren antolaketa eta bere baliabideak antolatzea udal gobernuaren ardura da, eta egiten den planteamendu ez da oso koherentia dela aurretik, eta esaten duzu ez duela landu aurretik komento esan dugu. Gure asmoa basala ontara jutia, eta nolabait antolaketa teknikoan emon zan aldaketa hori antolaketa politikora be ekartzea. Eta zentzu hortan doi egiten den proposamena, maitek esaten zeban moduan ulertuta ez bakarrik barnera begira, efizientzia aldetik eta hobekuntza ekarriko ditzuela, baitxa kanbora begira, herritarrekin lanitzeko denbora gehiago ukitziak hobeto lanitzea ekartzen da bela. Askotan itxatu den moduan, eragileekin eta jendeakin laninek baldin bada hortarako dedikazioa bebia da. Eta aurreko legealdi izan ikasi dugunan arabera ikusten ginuan egoki xau laninek baldin bau dedikazio gehigarri baten biharra bageunkala eta bide horretan planteatzen dugu. Aitzatu zuen zifra botatzearen, 78.000 euro aitzatu duzu, argitzu nahiko nuke tranbatxoa indozuela, eta hor seguridad sozialeko gastuak eta abar jasotzen diela. Itzen dan gehikuntza, da soldata gordin bat, liberazio bakoitza, dana kasu hontan zinegotzi hartu egon batena, 52.000 euro bueltakoa. Klaro, beste dozen langile bezala beste gasto batzuk lotuta dauzkana. Baina bai itxatu nahiko nuke, eta ustot importantia dela, oindara 4 urte pasatxo, gobernuan sartu ginenetik, dedikazioko kostia jetxi behin dubla, eta hori ez dozu eitxatu. Orduko soldatak gaur egun gora ekarritxa 60.000 eurotik orako koste bat eukiko luke lan jardun bakoitzeko, EAJ gobernuan zuan sasoiko lan jardunak, eta gaur egun 56.000 euro inguruko kostia dauka lan jardun bakoitzak. Garbi dago lan jarduna haunditzen baditzugu, zerbitzu hobia moteko eta hobeto lanitzeko kostea behigo itzen diela. Baina hori bada, esaten duen moduan, udal gobernuak inbertsio moduan plantetzen daben kontu bat. Eta inbertsio bat retornoa daukana zerbitzuan, eta segurazko baitxa aurrera garatzen dizugun proiektuen efizientzian inkluso ekonomikoki. Beraz uste oso inbertitutako 56.000 euro izango diela, eta lan jardun horrek udal jardunean asko lagunduko eskula. Beraz, ulertuta bezeuen argudioa, uste bauzkagula gobernu bezala lan jardun bat gehiago planteatzeko bihar beste arrazoi. Esan duzu, kostoa da gauza bat eta soldata da beste bat. Baina azkenean udalak gastatu beharko du liberatuen soldatak ordaintzeko 78.728,13 euro gehiago. Soldata ez dut esanik soldata hori denik. Da kostoa, argitzearen beste gabe. Bai, itxatuko moduan. Soldata gordin batek gehigarri moduan badauzkalo lotuta beste gastu batzuk. Baina hori, kasu honetan, arlo politikoko koste bada, baina plantian edozein gehikuntza planteatzen danean, alaxe da. Eta normalian, kontuan eukitzen dana soldata gordin izaten da. Baina, bueno,
neuron jolas hortan nahi dien matematikakin lehizke, esaten moduan garbixena da 52.000 euroko soldata gordin bat ukiko daben, liberatu bat geixo ukiko dau, Bergarako udalak, zerbitzuak hobeto landu, eskaini eta proiektu garatzeko. Zazpigarrena, udal taldeen osaketaren berri ematea, da besterik gabe jakitun izateko, udalean 3 udal talde osatu diela, EH Bildu, EAJPNV eta PS Euskadiko Ezkerrakoa. 8. Udal batzorde informatzietarako udal taldeek egindako izendapenen berri ematea. Udal talde bakoitzak egin dituzuen izendapenen berri jaso da, eta da besterik gabe, zuek danok jakitun izateko. 9. EAJak aurkeztutako manifestu proposamena Euskal Autonomia Erkidegoko udaleko barruko funtzionamendua erabat euskaraz egiteko daukaten aukeren kontra Espainiako Auzitegi Konstituzionalak kaleratutako sententziaren inguruan. Adierazpen proposamena o manifestoak honako hau dio. Euskalgintzako eragile, alkate eta udal ordezkariekin bat eginda gatoz oraingoan. Hain zuzen ere, Espainiako Auzitegi Konstituzionalak udal legearen aurka udalei euskara hutsez aritzeko aukera esetziz, emandako epaiak eragin digun kezkalarriak ekarri gaitu agerraldi bateratu honetara. Kezkagarria eta larria iruditzen zaigu sententzia euskararen normalizazio eta biziberritze prozesuari oztopoa jartzea delako. Helburu horren alde udaletatik bideratzen diren hizkuntza politikak guztiz mugatzen baititu. Bide batez esan, herritar guztien hizkuntza eskubideak bermatzen dituzten hizkuntza politikak direla atzera bota dirain horiek. Ezetsi den udal legearen 6.2 artikuluak berariaz jasotzen baitu berme hori. Finean, euskara eta euskal hiztunak mespresatzen ditu epai honek eta euskarak normalizazio eta bizibiretze berrian etorkizunera begira dituen desafio handiei aurre egiteko moduko hizkuntza politikak indarrean jartzea eragozten du. Eusko Legebiltzarrak kontsentsu zabalez onartu zuen orain baliogabetutako udal legea. Era berean, azken inkesta soziolinguistikoak argi erakutsi du gizartearen gehiengo zabal batek babesten dituela euskararen normalizazioa helburu duten politikak. Beraz, epai hori euskararen biziberritzearen aurkakoa ez ezik, adostasun sozial handi baten kontrakoa ere bada. Azken batean, herritarren eta udalen erabakimena jartzen ditu auzitan. Erabakimen horren defensan, hona hemen ehunka alkate eta udal ordezkariren presentzia. Uste dugu, epai hau, oldarraldi judizial zabalago baten parte dela. Hizkuntza gutxituak jomugan dituen olatu erreakzionario batean kokatzen dela. Euskalgintzako eragileok kezka horren berri hementxe bertan eman genuen joan den maiatzaren 10ean. Eta herritarrei dei egin genien azaroaren 4an oldarraldi honen aurka, baina batipat euskararen normalizazio eta biziberritzaren alde Bilbon egingo dugun manifestazioan parte hartzera. Epai honen ondoren, deialdia are eta irmoago egiten dugu, oldarraldiaren aurka, baina batez ere euskararen normalizazio eta biziberritzaren alde. Zerbait hasi nahi zuek, bozkatu ingo dugu. Onartzaren aldeko botoak, manifestoa gau batez onartuta gehatzen da. Bai? Bale. Eta azkena eskara eta galderak. Beste bari bukatuta gelditzen da.